Zeozeren gainean arrazoia daukagula sentitzean, sinesmena daukagula esaten dugu, baina hori ez da gauza frogatzeko bidea. Adi. Batzuek, esaten dabe, Bizkaiko euskerea larri zaurituta dagoela. Hilzorian. Hasteko, gu ez gatoz bat horregaz. Bardin deutzo, errealidadea kontuan hartu gura dozun ala ez. Izango data. Gure aitita mamak ezagutu eben gerreak be, ez ban gure hizkuntzen hortasuna ito. Gure gurasoek, etzetik plazara atera eben euskerea. Guk, euskereaz ikasi ahal izan dugu. Alkarregaz, euskerea barritu eta garatu egin dugu. Kulturreko izpenak euskeraz sortzen duguz. Euskerazko edabideak daukaguz. Eta ikasi gura daben guztientzat ateak zabalik daukaguz. Eta gure ostekoek be bide horretatik segiduko dabe. Ondo dago, baina kontuan hartu daigun, batzuen arduragabekotasunak lotza madarikatu horrek bultatuta, ez deuskula pape mesederik egiten. Baina danok batzen gaitu eta jagoten gaitu bizkaitar sentitzeak. Hori dana, konpromisoa daukagunon eta konpromisorik ez daukienan artien erdibitu. Eta gogo integrala badaukagu, nortasuna badaukagu, eta bizirik bagagoz, euskereak bizirik irango dau. Eta hau ez da sinesmena, hau da matematika! Yeah.